Ze ikastaro egitea jonda gure burun dio? Talde dinamikarena. Ze? Lan taldeari etekin ateatzeko teknikak. Aizu, zer nahi du? Guandik lan gehiago egitea duze? Ez, motivazioa, laguntasuna eta lan giroa hobetzeko egiten dira ikastaro horiek. Eta zergatik ez du egiten hola fundamentozko ikastaro bat. Zezu ordezkari jartzea horrek ere badu delitua, Juan Maneri hitz eman diot, bera ez dagoen bitartean ikastetxe honetan, errespetua, lan giroa eta isiltasuna besteik ez diala ongo. Lan egiten da! Eta erantzuten da monak! Arriskatu ingo naiz! Bez baten buztana! Neskak! Mesedez! Lanean zaudete, Xeldu zaitez, tristea! Isiltasuna, errespetua eta lana, esan dezu. Nahi dezuna esan, baina kontua kontrolpean daukat. ¡Apa, equipo! ¡Quosque tandem! La-di-da-la-la-di-da-la-di-da-la. Bakatu. Zer duzu, Xavier? Ikastetxea desmaratzen nahi zait? Zuzendaria Juan orduko mundu guztia? Nahi duena egiten aztea? Lasai, bera dagoenean ere berdin gertatzen da. Eta zuzerten nahi zea? Euskal pastela egiten ari naiz, Gaur giro lasatuago dago. Zure bai, dagoelako. Gozatu pakea, Xavier. Baina arduradun ni utzi nau. Hori gozoki pozoindua da, Xavier. Kontu. Zein animatzen da partidatxoa jokatzea. Ni! Baina ikastetxe honetan inork ez du lanik egin nahi oze. Xavier, torri. Horia. Nork erre zuen Troia. Troia. Ez tabako klasea Troia, rubia la beltza. Ez, Troia da, usubilen dagoen landetxe bat. Ez, nork erre zuen Troia. Nire akidan bat etortzen bada, ikastetxea erreko. Xabi, ea da, nork erre zuen Troia. Troia. Egunon, lankide maiteok. Juan Mari, nik seriotasun zein dut, zuk egin duguta agindutako guztia. Baina hauek ez diate kasu putik egin. Zemuz moldatu zeaten gabe. Ondo. Poste naiz. Ez zenuke gehiegi erabili behar hori, kalte ite izuta. Zemuz ikastaroa, Juan Mari. Primeran. Ikastaro honek nire lana beste ikuspegi batetik begiratzen lagundu dit. Bukatu dira, bullak, irainak, pazientzi faltak. Beste. Ze pasatzen zaio Pinotxoi kanpaia jotzen hartzen denea, Basu hartzen dula! Bikain, arraiz, bikain. Segi horrela. Ara, talde dinamikan zutabetako bat. Humorea da. Nozoaz! Benetako Juan Mariren bila. Tipo iruzorbile bada. Aldatuta etorri da. Lasai. Juan Mari lasai, bai, txokatzen zat. Egunon, neskak. Zemuz loin dezue. A ber, Juan Mari, esan egila, Zu pastillak hartzen naizea edo geobinotara puntatu zea? Zatoz, izaskun. Ni zerta? Besarkatzera. Bai. Hoixe, nahi etza izen, nire ikanile, haitu? Hoxe lerrua. Zeo zer txarra gertatzen zaigunera guztien ditugu besarkadak eta egunero besarkatu beharko genduke elkar. Bai, talde dinamikan sakontzeko oso ona da. Bai, oso nahi izango da, baina nik ez dago batego guain jendia bezarkatzen ibiltzeko, haitu? Zatoz, izaskun. Zezu pakian? Hasieran arraro egiten da badaki, baina hone ingo izu. Zeper, jartzen nahi Besarkan ezazu. Usteko pakian! Eli, zatoz, besarkan ezazu. Ai, hola, zizten, jasutitian. Barkatu poligrafo izan da. Eli, zatoz. Ez. Besarka zaitezte zubilok. Ara, Juan Mari, bezarkatu zu zeu. Zen iklasea noa. Nire bai. Talde dinamika lantzeko konfiantzazko ariketak egingo ditugu. Asier? Bota zaite hauzpez, ta unanue. Eutxi. Baina nire naiz bat ere fiatzen unanuez. Ara, ni seizentzuak ernek jutekita. Hori da ariketaren funtsa, konfiantza, Eutxi jo, unanue. Baina ez altzen entxegua, ni zer nekien abixatu de dio. Bueno, orain zubilok. Juan Mari, nora bota berna. Atzeraka, eta zuk eutxi. Nik? Bai. Banoa! Zurra! Pulgatu da! Hala dirudi. Konfiantza falta nabari dut hemen, bai. Konfiantza nahikoa indarra faltan. Bueno, orain zuek lehenko ariketak egin, hiru. Venga,
Ai. Hori da. Gozo. Ze, Juan Mari? Guain errekreua bilera gelan egitalda? Konfiantza hartzeko ariketa dira, ikastaroan ikasitakoak. Nahi ez dira, zuera konfiantzan direk ematen. Ez? Izaskun, botan ere gainera. Nik utxiko zaitut. Bota zu leiotik bera abestia. Beste gauza bat, esaten zuetako batek, zu, Izaskun? Ni ez, ni utzi pakia, ni komunean noa. Hain zorionak, zen aranago saldo aldituzu. Alanan beharrik ez? Zuek matia zueneik kakalarria. Kendu. Txano horritxuna mana batezu. Zekizu txapel horrekin? Bueno, ez begiratu niri, Ez da nire kontua. Juan Mariren ikastaroko beste burutapenero bada. Ideia on bat botatzen baduzu, txapel horlegia jartzen dizu. Te ideia txarra bada? Juan Mari erotu eginda, orain txapel zikin honekin ibili behar egun guztia. Ai ama, ze izango ote da hurrengoa? Egunon, Larraiz, kontu bat. Ze iruditzen zaizu, hemendik aurrera eskolako bilerak, telatuko usotegian egingo bagenitu. Ez dakit. Ez ondo eta ez gaizki. Ikastaroan esan ziguten oso garrantzitsua zela taldean implikatzea. Beraz, txano hori eraman barko duzu egun osoan, Larraitz. Juan Mari, ordu eta erdi hon nahi zeileko plantxa pasatzen. Emaidazu besarkada bat. Ai badeai. Ze, karnabalak aurten aurreatu inaldia eo. Juan Mariren ideia horietako bada. Boa. Ikastaro horretatik bueltatu denetik, jasan ezina dago. Bueno, gizon hori zero lerdotzen nahi da, Ni falta motatzitu dira bere megauin lausperak eta bere bihotzerria. Nik teoria badaukat. Agian, Juan Mari ez da Juan Mari, bere kopia da. Hau da, Juan Mari da, baina ez da, meta Juan Mari da. Hala, itxitu zaite gizona. Jarri telefonoa, segito konponduko eteta. Ixi azte ez da. Zuitzeixun portanin nor nahi zen, baina gauza bat izango izut. A ber, zure senarra gaur goizian 3 neska besarkatu eta musukatzet nibili da, Eta gizon bat edo beste ere bai. Bai, bizioso hutsa inda dago, Bai, haitzen duzun bezala. Berdin zaio, ja neska, gizonak edo antxua badia, Erbinudeak. Ez, antxua, erbinudea badiak. Osea, que abisatuta zaude. Konpunduta. Gaur talde dinamikako beste ariketa batekin hasiko gara, Barkatu, segutxo bat. Bai, ze Ixiar? Bai, lanian hau, bai. Ze? Ni musuka, baina... Mutil batekin? Erbinude batekin? Ixiar, hori... Sofan hori ingotela gaur? Ixiar, oi, ariketa bestik, ez dira, ikastarako ariketa, esan iz... Hilabete, sozia da jungabe? Aizu, ez zaite pasai, Ixiar! Jode, eskei egin dit? Besarkada bat nahi, Juan Mari. Me cago en la óspera!